Galdera egin da, adierazpena irakurri, eta prestaukean ekimenak berri eman. Gaur, hemen bildu, garen hau, azpeitio horretara. Ezkertiar eta bertali. Zutago batzuk, hautetzi egiten azpeitio gari. Batzuk lehi gara onartuta, eta beti galduz lehezkantzen. Udaletik galearritik, guztio gazteitia, ezkertiar eta bertalean eraikuntzan, geurea aletxu jartzen ahitu behar. Eta gehazkin ere horretan jarraitu behar. Helduen esperientzile eta belaunaldi berrien lanako gogu, azpeitiko ezker, abertzalin proiektue sendotzi lagundu. Gure proiektue ezkertiar eta abertzalia da. Azpeitiko herritarren beharkara egokitu da, egingarrile eta erreala. Eta gaur inor ezin dezakeuka, ezker abertzalin proiektuen azpeitik duen babesa gero eta zabalago dela. Baina horren izan da, besti beste, ezker abertzale azpeitik alkatetara iritsi. PNU-ren politikan azapartatik azkau, eta aldaketaren bidea urratu dugu azpeitik. Ezberdinen arteko gobernu akorditu batekin. Baina horrek nola ez, uste zeuden interes ekonomiko eta alderdi interesak, diru publiko nahi debeterara kudeatu dituztenan, undurizak zarti ditu. Ezin dugu onartu proiektu ezkertiar abertzaliek egun txekinen du zabala hauek izatea herritarren artik. Ez dugu onartzen herritarren beharren mesedetan euren interes ekonomiko partizak kaltetzen. Horretik egin ditu azpetiko PNU-en ezker abertzaleko alkatetzaren aurkako 3 zentsuro mozio saiakera. Lehena, alkatetza hartu alele dugu. Eako hainbat kideren laguntzakin, eskandalu mediatiku sortu segitako saiakera. Bigarrena, zoeren bidaritzapian, mozio eziko deituriko eskutik egindakoa izan zan. Eta orain, 3. saiakeran aurren gaude, kondena gora bera. Eta barkatu, baina euskal hartarak baitu, torturatu, erail eta desagertarazio ondoren, zenidie kolpatzeko agintzen duen arduran politikoen irakaspen etikoik ez dugu natu. Kriminalizazio fase berri baten lehen urran modun, Estatu Espainiara, ezker abertzaleko alkatetzak dituzten udalen soluzio aztertzen ari da bitartin, badirudi, euren lanea arraztuko duen bolondretak aurkitu dituztena. PNU eta EAK gutxaitek, Gasteizen, hartu zuten lan zikin egiteko eragitzen. Eta beraz, azpeitiko PNU eta EAK kideek, ezker abertzalen aurkako kriminalizazio estrategian lehen lerruntzen gaudien. PNU kideek, gogotzu dauden bitartin, azpeitiko EAK-uen, zentzuran aurkako daudela esateko. Aldeara kontra, alderdira kontrek bere hartua politiko izango, ezker abertzalen aurkako erasua. Azken finean, ezker abertzalen proiektu politiko zentzura nahi dut. Baina ezin dezaketu zuziko. Izan ezker abertzalen gara erkien da. Eundaka gea, ezker abertzalen proiektu politiko baituta uzaten duguno gazpikin, eta milaka euskal herria. Erazun hori, diru ordez, indarrak batzen jarraitzeko konpromiso hartu dugu. Herri honek, proiektu guztien, aukera berdintasun defenda ugal izateko, beharrezkoa bezena berdintzeko, demokratikoa lortza behar. Eta gatazkan konponbidea, premizezko beharra, herritar guztien. Hori gure borondatzea, hori gure nahi, eta hori gure konpromiso. Horretik, zeiba luzaren nahi dugu herritar guztien, izkarren amarri, arratzaldeko xiretan, konponbidea horak euskal herritaren izan harritzetatu delopin, azpeitiko pasatik, hau jauteingoen manifestazioen artean.